2020 urtean Antzuolako Gorputz Hezkuntzako irakasleak, ez gimnasiakoak. Gorputz Hezkuntzako irakasleak etxean giltzapeturik geratu ziren korona izeneko birus baten ondorioz. Baina ez ziren besoak gurutzatuta geratu ez, komando berezi bat osatu zuten koronari aurre egiteko. Gaur korona eta Europako gobernuak atzetik dituzten arren, irakasle moduan biziraun dira, anonimatoan. Arazorik bazenu, eta kalean topatuko bazenitu, agian kontratatu ditzakezu. Taldea! Elbin Pelukin, Estarrin bai, Iban Silbar! Maria Petralin, Estarrin bai, Ainara Juaristi! Kurrin, Estarrin bai, Peruan Sorena!